Maria Basaguren naiz. Mitxelen ama. Ama adoptiboa. Barkatu ordu hauetan etortzea, baina zurekin hitz egin behar dut. Eseri, mesedez. Zerbait hartu nahi duzu? Ez, eskerrik asko. Orduan, zuk esango duzu. Arraroa egingo zaizu orain arte azaldu ez izana. Baina semeak eta nik ez genuen ia harremanik. Orain 2 urte ikusi nuen, azkenekoz. Hala ere beti eduki dutaren berri. Eta horregatik dakit zurekin ezkondu zela. Bai. Duela 2 hilabete ezkondu ginen. Baina zer nahi duzu nigandik, zertara etorri zara? Egia esan, ez dakit. Behar bada, nik sentitzen dudana beste pertsona batekin konpartitu. Semea salbatu ezinaren impotentzia sentitu dut beti. Eta pentsatzen dut zuk ere antzeko zerbait sentituko zenuela. Mitxel ume maitagarria zen. Oso sentibera. Baina batzuetan maitasuna ez da nahikoa. Nire semearen kasuan, munduko maitasun guztia izan da ere. Etzekoen gure esku, ura salbatzea. Hitz egin zizun inoiz nitaz. Orain dela gutxi jakin nuen adoptatua zela. Ez zitzaion gustatzen iraganaz hitz egitea. Baina zuen oroitzapen onak zeuzkan. Ezin dut sinistu. Nire semeak ezin izan du leporatzen diotena egin. Esplikazioren bat egon behar du. Hain da gogorra ama batentzat, bere semeak izatxar bat dela onartzea. Mitxel, biktima bat zen. Zori gaiztoko bizitza baten biktima. Eta alakotan persona batzuk lortzen dute bizitzako kolpeak gainditzea. Eta beste batzuk ez. Eta zoritxarrez Mitxel azken horietakoa zen. Zoriontsu egin zintuen. Inoiz. Askotan. Poste naiz. Premia handia neukan. Halako zerbait entzuteko. Kaixo, Maria Basaguren? Bai, ni naiz. Ertzantzatik gatoz. Pasa gaitezke? Zure semetzakoari buruz hitz egitear gatoz. Bizirik egun daiteken susmatu. Mitxel, bizirik. Pasa barrura. Gorputegian egon gara. Eta handagoena ez da Mitxelen gorpua. Nola ez dela Mitxelena? Autopsia egin ziotela esan zidaten. Bai, hori uste genuen donok, baina beste pertsona bati egin zioten ez Mitxeli. Kolaboratu egin barko zenuke zerrero dakizu. Zer esan nahi dezu? Mitxelen ez da zurekin harremanetan jarri? Nirekin harremanetan nola ba? Maria, gertatzen da bien guztia oso larria da, konturatzen zara, ez da? Jendea arriskuan dago. Okerez banago ezagutzen zenuen bere emaztea. Bai, duela gutxi ezagutu nuen. Ba Mitxelek baitu duela uste du. Zer? Zin egiten dizuet nik ez dakidala ezer. Badakizu non egon daiteken, Mitxel seguru sentituko den lekunen bat. Ez zaitu okurritzen. Aspaldian ez dugu harremanik. Lagunen batekin, agian. Ez dut uste. Eskolan oso argia zen, baina asko kostatzen zitzaion lagunak egitea. Baina non da nire txikia? Ze gertatu zaio? Gizon hau ezagutzen duzu? Jakina?
Igor da. Triku. Mundu guztiak Triku deitzen dio. Lehengo atezainaren semea da. Eta Mitxelen lakun bakarretakoa. Aspaldian ez dut ikusi, baina entzun dudanez ez du bizitza ona izan. Igor, ze gehiago. Igor, bera saluze.